kalitatezko hezkuntza. Azken urteetan, asko eztabaidatu da gure hezkuntza sistemaren inguruan. Teknologiaren aurrerapena handia dela eta hobekuntza hori erakusketa prozesuan erabiltzeko beharra daukagu. Baina hau ez da horrela gertatu mundu osoan. Leku askotan, oinarrizko hezkuntza emateko ere arazoak daude. Hezkuntzaren egoera oso deskonpentsatuta dago munduan zehar. Europa eta Asian egoera oso ona izan arren, ikus dezakegu munduko beste herrialde askotan egoera txarra dela. Honako 5 arazoak sortzen dira hezkuntzaren egoera eskasen ondorioz. Herrialdeen lehiakortasuna murrizten da merkatu globalean. Barne produktu gordinaren hazkundea txikitzen da. Biztanleriak beraien eskubideak, betebeharrak, prozesu zibikoak eta komunitarioak ulertzeko zailtasunak izaten ditu. Honegatik, beste arrazoi batzuen artean, herrialde hauetan izugarrizko ustelkeria kasuak egoten dira. Desberdintasun soziala, marginazioa eta pobrezia hazi egiten dira. Informatu zaitez. Lagundu ezazu.